Lehenengo reflexioa, helarazi nahi dugun lehen reflexioa da, aspaldidanik Bilduk eta Ezker Independentistak esaten ari dela Espainiar Estatua krisi larri batean kokatuta dagola. Eta beraz, egoerak hori berrestera dator, berriz ere, guk uste dugu ezin daitekela nolabait ere historia zatika irakurri, baizik eta ildoak mantentzen direla, evoluzioak termino estableetan izaten dira eta inestableetan beste batzutan, eta beraz ildo hori jarraitu nahi dio EH Bilduk. Lehenengo erreflexioa da beraz bere garaian eta azken hilabetetan esaten ari garen bezala, krisi larri batean kokatuta dago estadua. Estaduan krisi larri horretan badu tendentzia bat, indartuko dena datozen aste eta hilabetetan, eta tendentzia hori da involuzio antidemokratikoaren aldekoa. Norbaite jarraitu baldin badu adibidez azken egun hauetan, zensura mozioan bertan PPek eta Ciudadanosek egindako diskursoan, hor argi eta garbi kokatzen da, zein da beraiek etorkizunean aurreikusten duten estadu mota eta estadu eredua. Eta orain gertatuko da bere garaian PP desalojatu izan zen garaietan bezala, PP errefugiatu egingo dela estadu aparatuetan. Eta beraz, ikusiko duguna da, estadu aparatu horiek ze motatako estrategia jartzen dute martxan datozen aste eta hilabetetan. Poliziak, audientzia nazionalak, tribunal gorenak, judikaturak, komunikabideak, kaberna mediatikoak, guzti horrek amankomunean estrategia hori jarriko dute martxan. Beraiek, involuzio antidemokratikoaren aldekoak direnak. Direlako, eta zentzu horretan, berriz ere, mai gaineratzea, altsasuko gaztei eroritako kondena, eta gure ustez horrek ere agerian usten du zemotatako estaduaren aurrean gaude. Bigarrenik, esan behar dena da, zensura mozioa eta ondoren. Guk uste dugu, involuzio antidemokratikoaren prozesu horretan parentesi bat ireki dela. Parentesi bat. Eta beraz horrela ikusten dugu. Zenbatekoa, ze tamainakoa eta zenbat denboran irauko duen ikusteke dago. Guk ez dugu horretan nolabaiteko espekulazio politikorik egiten. Baina egia da parentesi bat ireki egin dela, jendea postu egin dela Euskal Herrian ere, eta beraz guk gure jendearekin batera postu egiten gera parentesi hori irekitzeaz. Zentzu horretan gainera esan behar dugu guk gure bi bozkakin parentesi hori irekitzekoaren aldeko apustua egin genuela. Hau ez da gauza berria, guk beti planteatu izan dugu, guk oso posizio garbia daukagula peperekiko, guk frankismoaren herederoak direnekiko gure posizioa oso garbia duki dugu beti, bai kongresuan eta bai Gasteizko udalean adibidez. Hau da, guk irekitzen direnean aukerak PP desalojatzeko gobernutik beti hor egongo gara. Baina aldi berean ere esaten dugu Espainiar Estatuan ez dagola indar harremanik benetako demokratizazio batetarako. Eta beraz, esaten duguna da, bergogoratzen dugula momentuz, eta orain arte, Pedro Sánchez eta PSOE, 145aren aldekoak izan direla, kode penalaren erreformaren aldekoak izan direla, eta guzti hori ere mai gainean daukagula. Eta beraz, gu nola neurtuko dugu gobernu berria? Ba, bere ekintzen bitartez, ez dugu espekulatuko. Gudakiguna da nun dauden, eta beraz, gudakiguna da ez duela indar harremanik demokratizatzeko estadua. Eta beraz, hemendik aurrera ikusiko dugu, nolabait ere, guk gure iritzi aldatu behar dugun, ero ez. Baina hori ez dago gure esku, guk jarraitzen dugu eta mantentzen dugu estaduaren tendentzia orokorra beste alderen uzdi joala, eta momentu honetan alderdi sozialistak ez duela indar harremanik, ez barrura begira, ez kanpora begira, benetazko demokratizazio batetako fase bat irekitzeko. Hori da gure planteamendua. Eta egoera honen aurrean, guk argi eta garbi esaten duguna, berriz ere bi gauza dira. Herri bezala erantzun behar zaio egoera honi. Errepikatzen ari gera etengabean. Ez dugu bakarrik esaten krisi larri batean dagoela kokatu estadoa. Esaten dugu krisi larri horren aurrean euskaldunak herri bezala jokatu behar dugu partidau. Eta berriro ere hori berretsi egiten dugu. Eta bigarrenik, esaten ari garena eta egin behar duguna. Euskaldunak, euskal subiranistek, sinkronizatu behar dugu gure erloju politikoa Kataluniako subiranistekin. Guk uste dugu partidau herri bezala jokatu behar dela eta herri aliantzen bitartez egin behar dela. Eta horretarako ere,
lana egin behar dela, eta gu lan horretan egongo gara. Bide horretan arituko gara, datozen aste eta hilabetetan, eta berriro ere diogu hori dela gure xedea, eta uste dugu udara honetan ere lan handia aukiko dugula, gutxienez lanerako ere parentesi bat ireki dela udara honetan.